Hilabete untan, raider munduan sartzen saiatu naiz. Hortarako, Hendaiara joan niz Xan Behanen ikustera, beti bezala, ene bizikletarekin. Xanek gaztetarik skatea praktikatzen du, eta orain ez du gehiago sekreturik beretzat. Aldiz, enetzat, skatea deskubritze arriskutsu bat izan da. Oitxuin! Bai, omen hemen dela, elkarrizketa ezaket, hori ekan dautazu ez? Bai, ados bazira Ale. biztanda. Ale, goazen barnera. Leku intimo eder horretara. Are, gozen. Bon, Xanid, atxaldean. Skatea entratuko dugu elgarrik eman. Bai, hasiko gira emeki. Hala, zu gaztetaik skatean Bai, 12 urtetan nola hasi nintzen. Eta justuki, pixkat esplikatzeko, zuk skatea hasi duzularik, ze izpiritutan ikusten zu skatea? Ni maite nuena zen askatasuna, entrenatzailerik ezukatea pilotan bezala. Hori nuen maite gehiena, bakarrik egitea, nahi bezala. Eta orokorrean, skatearen espiritua, zer da xuxan? Uste dut denek hori maite dugula, bai, libretasun hori uste dut. Eta bakotsak bere maneran batzuk karrikan, batzuk jampetan. Eta batzuk lepoak jausten, bakotsa bere gauzan. Eta zu lagunekin hola hasi zinen? Lagunekin hasi ginen, auzoan, maldak jausten eta skateparketara joaten. Hola, pixkanaka eta ikastolatik aterata, skateparkera, lagunak ikustera. Eta gero nahi ukan duzu pusatu pixkat? Txapelketak edo hola entxatu? Bai, egin ditut pixkat txapelketak, eta horrek pixkat mugiarazi nau, eta bai, hainitzerak agin nau. Eta justuki, batzuek praktikatzen dute skatea pasio bat bezala, baina hala ere batzuek horien lanbidea dute, eta zer da pasatu behar den urrats hori profesionala bilakatzeko skatean? Gero, skatean profesionala izateko da taula bat zure izenean ukatea edo hola. Eta profesionala ere skatean badituzu maila ezberdinak, batzuk txapelketarekin profesionalak dira, eta batzuk sare sozialarekin, Instagram edo hoiekin, justu Instagramekin eta batzuk horrekin profesionalak dira, batzuk bideoarekin. Komunikatu behar da beti, baina badira profesionaltasun ezberdinak bai. Gero erten zinuen ere sare sozialekin profesionala bilakatzen alginela, eta profesionala izaiteko ere, badira sponsorak edo enpresa handiak interesatzen dienak skatelari batzueri, eta horri esker bizi direnak. Dena horren inguruan da azkenean, bai, komunikazioa, bai, logoa, markak ikustea, markako hori dute bai interes azkenean. Eta zu ez duzu sekulan urrats hori pasatu nahi edo gogo haukan? Nik badut oinu sponsor bat, baina ez naute deus galdetzen, badut nire materiala dena doainik. Eta skate saioak ematen dituen ez aurreri eta beti segitu naute materiala ematen bai. Eta aipatzen baitzin duen materiala? Ikusten ditut hiru taula desberdin, ez dakit? Ekarri dut pixkat hori longboard gisa, beraz hori lepoak jausteko edo hori atsemanen dugu, abiadura egiteko beraz, hori karrika eta bolean aritzeko, hori nire taula. Zure taula, kasu. Badu balio handi bat badian hori. Ez, eta hori plazara joateko, hori erabiltzen dute egian Donibanen eta mugitzeko. Ados. Ejota lodiekin, beraz, abiadura hainitz hartzeko, eta gibel bat eta gibel horrekin espaloiak jausten aldira, laigo eta... Zuri da guai ni esplikatzen nola praktikatzen skateaz eta ez dut txekolan entzatu. Jonen gira dira iduzkitan, eta xiko gira. Goazen. Dikain, ale. Bon, ni untsa ekipatu niz, seguritate mailan. Prest? Ez dakigu gertatzen alden, nola hasten gira? Abiatzeko eta gelditzeko, beti entzatuko gira aintzinez egoten, posizio horretan. Ados. Beraz, aintzinatu eta gelditzeko. Gelditzeko, zango hori pausatuko dugu lujian. Bestela, pusatuta entzatuko gira gibeleko zangoa,
albezain bat gibeltzen, eta gero berriz pausatzen. Beraz emanen dugu aintzineko zangoa abisen gainean, erdian, Bai. eta behar bada pixka gibelkatu taula, hola abiatuko gira. Ados. Ibiliz bezala, pusatu eta zangoa gibelian, bikain. Oho! Ongi? Bai, sentsible da mugimendu guzita. Bai, haini. Habe, entxatzea algira itzultzen, hola. Ados. Begira, eman Hola. dute pixua baztegian. Ah. Eta pausa. Ongi txomin, Bai? errepikatuko dugu pixkat? Ados. Diaustiak hor. Bai, pixka bat, Usatu arte bederen. pixkat lasaiago izan arte, Hai? ongi bazen ere, eta hola gero parkera joaten alko gira. Jampatikiak daustera. Segide jona, jadenik ikizitatean iz. Are, Gozen. are, jo. Bon. Hoi presna izan? Bai, bikaina, ikaragarria, Txomin, Zure bortu zira? bai, Ale, gozen. presira, goazen. Bo. Zaude. Ba, hori ontsan. Errazu. Bon, skatepark geniala, bo entzatzeko lan etorri. Badira manera desberdinak skateatzeko? Badira influentzia ezberdinak, bai, bada kajika mundu hori eta kajika multzoan baditugu musika influentzia ezberdinak. Badira bai estilo ezberdinak. Ados. Bo, hemen skateparkeko giroan gira. Nondik hasten gira? Sobela lan erosa izan gabe. Etorri gira hemen zeren eta deia bada eremu zabal bat. Hemen egonen gira, hasten alko zira gauztiki horiek jausten. Eta ikusiko dugu, Ados. nola demerdatzen ziren. Bon, Bai? gozen? Are gozen Txomin. Aruntz? Jo. Asko gira pixkanaka beraz, Txomin. Hai? Maldatiki hori. Hau tipia da. Bai, hau tipia da, Bai. plan inklinatu bada gainera. Untsa. Entzatuko gira zangoak zabalukaten. Bai? Pisua aintzineruntze maten eta espaldak lujari paralelo ukaten. Hola. Gibelka erortzen bazira baduzun ere besoa txikiko zaitut. Oh. Entzatzen gira? Gozen. Bikain aintzineruntz. Astitzultzen. Hor kurba bat dugu. Egia da... Ez dudatu bai espaldak eta aintzineruntz pasatzea. Pisua zinez eman behar da aintzineruntz, Ez beldurtu, beldurgarria balin bada ere. Iopa, kast! Ez duzu gauza egisagorik otoa jenetzat? Txakazira Txomina da. Jane gira ara, beste gauz bat entxatzera. Bo, gozen. Are gozen. Entxatzen dugu hemendik. Ea ze ematen duen. Agian ikusleak uaxen dira zomat indar egiten zan gaur. Zenta... Indarrak egiten dituzu. Ez du iduri, alta. Segitzen zaitut, are. Ikai. Are, segi bakarrik. Mi esker xada, zeta hor pentsatzen duten etzat hasteko eiten aldituen gauz guztiak entzatu dituztala. Autonomo zira orain, gai zira denetan ibiltzeko, ez? Bai, pentsatzen dut hori egiten dira dugula. Ba, begozen, jostatzera. Are, gozen. I just do what I do. See me? I just do what I do. Man, I just do what I do. But know about you? I just do what I do. Check. That's the intro. See that? Yeah.
Let me flip this script. I feel privileged for all who can witness this. I am close to divine. Know the moment is mine, need an omen or sign. Providing a back sound to all the squares that ask around. Be getting it, my skills pay me. Trying to get a million, baby, with an adopted flow that God gave me. Tell whoever runners that they spot is temporary till I take it, it's mine. I'm selfish, you will. Tell Miss I'm on my wealth tip. So when we cash out soon, I'm just investing. No yes men, I've been a legend since before mom and dad had me and was best friends. I chew through comp, don't test them. I chew on tracks cause after that I bless them. I just do what I do. You see me? I just do what I do. I just do what I do. I don't know about you, I just do what I do. Check. I just do what I do. See me? I just do what I do. Feel me? I just do what I do. I don't know about you, I just do what I do. Listen to this rhyming exhibition of